Egun, 10.000 animalia bizi dira giltzapean Euskal Herriko zoo eta akuarioetan. Animaliak modu sistematikoan zapaltzen dira. Enpresa, negozio eta esplotazio sistema oso bat dago bideratua, animaliak jaiotzera behartu, haien habitatetik lapurtu, familietatik aldendu, bizitza osoa kaiola edo espazio mugatuetan bizitzera derrigortu eta beharrezko ez direnean erailtzera. Animaliak merkantzia soil bilakatu ditugu eta pertsona zehatz batzuk honekin aberasten ari dira. Esplotazio zentro hauetan beste espezietako animaliak objektifikatu egiten dira, haien izaera eta nahiak desagertaraziz. Bertan, normalizatu eta betikotu egiten da gu entretenitzeko eta gure kuriositatea asetzeko mendean hartu ditzazkegularen ideia. Gizaki ezbesteko animaliek aske eta erasotuak izan gabe bizi nahi dute. Hala adierazten digute ihes egiten saiatzen diren guztietan, jan egiteari edo ikuskizun batean parte hartzeari uko egiten diotenean, mugimendu errepikakorretara, violentzia, tristurara zein apatiara jotzen dutenean. Injustizia honen aurrean, urrengoak exigitzen ditugu. Akuario eta zoak istea. Jatorrizko bizi eremuetan bizi daitezken animaliak bueltan eramatea eta zorte hori ez daukatenei bizitzan duin bat ematea erakusleetatik urrun. Esplotazio zentro hauetako langileei irtenbide duin bat ematea. Exigentzia hauek ez dira negoziagarriak. Animaliek ez baitute kaiolandiagorik edo tratu hobegorik nahi. Aske izan nahi dute. Egoeraren larritasuna jakinda, dei egiten diogu justizia, berdintasun eta askatasunaren alde eta inposizioen kontra dauden talde kolektibo eta pertsona orori akuario eta zoologikoen aurrean posizio irmo eta garbia hartzera. Zaurgarrienak defendatu eta sistema zalpaltzaile kapitalista honen aurka egitera. Kaiolarik gabeko gizarte bat eraikitzeko, zoak eta akuarioak itxi.